Egia zan oso lasaixa da, 13 milioi eukitzeko oso hiri lasaixa iruitzegat. Dana hemen itxen dago, ez ga hemen dimoitzen ezertako, danetik dago itxeko hemen. Plaza handi bat, metro sarreriakin, eta dauka erdixan dauka mezkita bat. Dala taksimeko mezkitia. Bai, da gainera jakin da beste aldian oindio Estambul dala, Asia dala, ez da 3-4 zubi ongo dira, dana barkua, dana, bai, oso harrigarrixa bai. Jendia duda noetzen badaz, gomendauko jat, lehenengoa Istanbul, segur. Kaixo Ibai, zer moduz? Apa, egunon, oso ondo. Zela baiaz, azkenengo un horrek Istanbul inguruan? Pixka peniakin ez, azkenean hemen ja 9 noia, eta bukaeria inguratzen noia, egun gutxi falta gat. Eta peniakin oso urte oso nahi izan da, eta ontxe pixka despeidia eta planeatzen, baina bai, oso pozik, bai, ondo juna, tia. Ja, honezkero maletak eta preparatzen? Bai, zoze indo doblatzen eta zinen, baina indio itxeko dago zen bai. Esan duzu, ikasturte oso bat inozu hor, zelako esperientzia izan da? Oso ona, nik pentsatzen nino bastanto izan da. Azkenean, Turkia elegitzeuzkoan, ni bez neuan oso argi. Hasieran elegiu baino lehen ekixen etorri o ez. Baina, azkenean nik uste dut esperientzia bizin bideala, aukerea egoten behintzat. Eta oso ondo junda, oso lopozik hemen inditxuten harremanekin, lagunekin, eukitxuten ikasgai danekin, eta oso pozik, bai. Ze ikasketa egin zabiz eta zeatik aukeratu duzu Turkia? Ni nahi lan itxotin ingenieritza, diseinu industriala. Eta hementxe sartu oste karrera baten, justo guria ingenieritzen diseinu industriala ez dago, orduan sartu oste diseinu industrial ingenieritza gabe. Eta antzerakoa da diseinu industriala, da ingenieritza eta hainbeste kalkulo eta hainbeste gabe, baina antzerakoa da eta oso pozik. Eta nabil Kadir Has unibertsitatean, dalan Bosforuan dagoen unibertsitate baten. Zertarako balio izan dutzu ikasturte honek? Ni inglesez justo nebien, nuka oso nivel altua. Eta horrek balio izan duzta inglesa ikasteko eta inglesian hobetzeko. Eta gero Turkiarrekin harremana itxeko, zautzeko nolakoa dian erak, beste zentzu baten, bizitzako beste arlo baten. Eta baitxa hemengo hezkuntzia ikasteko, nola funtzionatzen den, nolakoa dian. Orduan, ikasketez gain, zu pertsonalki azteko, zangike? Bai, hori segur, hori duda gabi. Azkenian etxetik kanpo pasatu zurtu osua, jende berrixa ezautzen, jende oso desberdina ezautzen. Gaina Turkia dela herrialde bat, Euskal Herrixan oso desberdina dela, kulturalki, gastronomikoki oso desberdina orduan. Horrek ikasketa bezala balio dau, eta nik uste dut askorako balio izan oztatu. Futbol zalia zara, eta horko futbolia jolasteko tartia euki duzu, talderen baten edo beste sartu zara? Bai, euki dute gure unibertsitatea dauka Kadir Has da, unibertsitatea, eta dauka klub desberdinak, saskibaloia, igeriketa eta bat da futbola. Eta ikasturte hasieran eukin itxun proba bezalako izan zela entrenamentu batzuk. Eta hartu izozten, eranizuten ni ekipuan sartzia. Eta hor eukitxu partio batzuk, entrenamentu batzuk, eta oso gustora. Eta gero haitxa hemengo lagunak futbol zaldia dira. Orduan, egin dugu beste Erasmuseko beste lagun batzu egin dugu. Eta horrekin behujuten gara futbolera hartzen dugu hastian 2 ordu edo futbol zelego dagoela hemen eta jolastera juten gara. Eta behitxa ikustia eukio aukeria juteko Besiktas dela ni bizi naizen auzua eta
Besiktas ekipua ikustera junga pare bat aldiz estadizional. Orduan, harreman eta zirkulo barrixak iteko baliz izan dutzu futbolak. Ja, bai. Azkenean usto dala danak turkoa dira, ekipuan, unibertsitateko ekipuan, eta dago pakistani bat dago. Orduan jende hori ezautu, hizkuntzia gutxi baina zoze ikasi baina futboleko termino batzuk. Turkiarekin, ze harreman? Oso ona, oso jatorra dira. Beti bai klasian eta bai futbolian beti laguntzeko prestare, beti galdetutzue aber zozen egazun, aber ondo nago, no sé, oso jatorra dira, oso gustora Turkiarekin bai. Arri itxo indoz, beste imagen bat neukan Turkiarrena, baina bai, onera arri eta hori. Esan duzu hizkuntzia zerbait ikasi zula, hola hitzen bate, esaldiren bate esateko gaizara? Esaldixak ez, baina zenbaki batzu bai iki, gero baitxa, mera hola ala, texekulez, gerrik asko, lehenengo, hizkuntzanetan lehenengo ikasten dian hitzak, gero karteletan txikix, dala salida, giriz dala entrada, kalian ikusten dian hitzak eta lehenengo ikasten dian hitzak, bai. Janari dagokizionez eta ondo egokitu zara? Bai, ikusi hori beste beldurra zan, beti esate dut hemen jana eta tripetan taberno lehenko duten, ez da duki inok arazo bat bez. Eta nien aiz izan inoiz kebab sali, solako gauze salia eta hemen guak ez da esate dute jendea esate aukerra badiela, nire ustez obia dia argi dudagabe eta kriston sorpresa eroan du janarixak oso ona iritxo bat, bai. Istanbulen zauz, 13 milioi biztanleko hiri bat, talka ondixe izan da, Bergaratik Istanbulera joatia? Bai, ez lehenengo egunetan, betala ordutan pasatzen za Bergan bizitzetik olako hiri baten pasatzera, eta badana jaleua, trafikoa, egitza zen oso lasaixa da, 13 milioi eukitzeko oso hiri lasaixa iruditzegat. Baina bai, aldaketia dago eta dana jaleo, estresa, dana hasiera mentzat onja behatziot eta gero itxuta gare dano, baina... Istanbulen barruan, Taksim auzuan zauz, ezta? Irixan, bihotzian, zaleke? Bai. Gu geixen eta arrazoi bat lagunak neuzkan ona etorrita zirenak aurretik, eta erekin berbain da esan zozten hemen inguruan hartzeko pixua o resientzia o dana lakua, baina dana hemen itxen dugu, ez da hemen dimoitzen ezertako, danetik dago itxeko hemen. Zelakoa da? Ola guk ideia bat itxeko? Da plaza bat, dala plaza handi bat, metro sarriakin, eta dauka erdixan dauka mezkita bat. Dala Taksimeko mezkitia. Nire ustez barrutik politxena dana, ikusi itxuten danetatik politxena, eta jende asko. Korrika egiten duzula esan duzu, inguru horretan ibiltze zara? Ez, hor hemen Taksimen ezin dain korrika, lehen esatuten bezala, jendia dago, lehen esatuten bezala, parkian, hemen Maka parkian, dala albuan daun parkia, eta bestela Bosforora bajatzen naiz, eta Bosforoan dago hor, Bosforo inguruan dago bide gorri bat bezala, tan korrika itxeko erailtzat behin. Egitza esan, Istanbul ez da munduko hiri honena korrika itxeko, ze trafikoa dago, eta ez dare bidea preparauta aldapia dago, dana aldapia da Istanbulen. Baina, saiatzen nahi zoze itxen, eta lortu da. Bosforua aipatu duzu, irixan ikurretako bat da, ikusgarri izango da, ez, bertatik bertara? Bai, da gainera jakin da beste aldian ondio Istanbul dala, Asia dala, ez da, 3-4 zube ongo dira, eta dana barkua, dana, oso harrigarrixa, bai. Istanbuletik urten da, beste lekun batzuk zeuketako tartia hartu duzu, bidaiatu duzu? Bai, geixau lehenengo semestrean geixau iraietik urtarrilera, Iraneko ondan jaleo danakin moin abioiak hartzia zailagoa da, baina onga Macedonian, onga Bosnian, Kroazian. Lehenengo semestre bukaeran jungien Egiptoran, erte izan dela indon bidai honena Egiptora, El Cairo eta horre danak bizitatzera.
Eta bai, inditxu, eta seguro bat, biajen bat aztuko jatela, baina bai, inditxu, pozik, alde hortatik be pozik. Esan dugu, ja, aste honetan bertan, ja, Bergarara satoz bueltan, ikasturte oso batan inostian, zer da geixen falta motako osuna? Ostiralian noia ja, 3 egun, 4 egun falta jat. Eta ba, geixen hemen inditzuten harremanak, ez? Nik uste geixen hori botako tela faltan, ze behatziaetetan kriston harreman eitzen da hemen. Egun osoa 24 ordu batera gara eta... Botako zara, inoiz, Turkiara? Bai. Eta Estambulera haitza, duda, bai. Lehenengoa Estambul gainera. Bai, asko goztau gati gisa, eta bizitzeko be nik ustot hiri oso poritxa eta oso ona dela. Bizitzera ez dut uste etorri hona izeni, baina bizitan seguro eta jendia duda noetan badaz, gomendauko jat, lehenengoa Istanbul, seguro. Oso ondo Ibai, mila esker, guri atiak zabaltziagatik. Bai, zuei. Aprobetxa azkenengo una, gerarte! Bai, agur.